Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun mila zure serbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipo jarrei, senideak. Guk zeruan dugu gure herri, eta itxarot handik itxarotzen dugu salbatzailea Jesukristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputz ezere zau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen burutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jende taldeari. Inaiz ogi bizia, zerotik jaitsia. Ogi hontatik jaten duena betirako biziko da. Eta nik emango dudan ogia, nire haragia da munduaren bizirako. Judutarrak eztabaidan ari ziren. Nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia. Eta Jesusek egi-egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia ez baduzue jaten eta haren odola edaten, ez duzue bizirik zuengan. Nere haragia jaten duenak eta nere odola edaten, badu betiko bizia eta nik biztuko dutura azken egunean. Nere haragia egiazko janaria da eta nere odola egiazko edaria. Nere haragia jaten duena eta nere odola edaten, nigan dago eta ni harengan. Bizi den aitak bidali nau, eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean, ni jaten nauena, nigandik biziko da. Hau da zerutik jaitsitako ogia,
Ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hil egin baiziren, ogi hontatik jaten duena betirako biziko da. Jaunak esana. Jesusek askotan aipatzen digu, beti ereko bizia, gure goiko herria, zerua, eta nahi du mundu hontan bizi gaitezela horri erreparatuz. Gure jatorria zeidan eta gure helburua zeidan beti gogoan izanez. Baina ez mundu hontako gauzetaz ahaztuta bezala ibiltzeko edo munduko gauzak behar bezala ez aprobetxatzeko edo ez estimatzeko bezala. Jesusek nahi du mundu hontako errealitate guztiak ere estimatzen saia gaitezela jangoikoak eginak baitira. Horregatik, beti ereko bizia aipatzen digunean Jesusek, zeruko gure herria aipatzen digunean, ez da ukatzeko lur hontako bizia edo gure mundu hontako herria. Bertan jaio gerana edo gure ezaugarriak, gure kultura edo gure hizkuntza edo gure gauzak, horiek denak mundu hontako gauza guztiak estimatzea nahi du jangoikoak, baino ahaztu gabe nora goazen, non dagoen gure helburua. Horregatik, mundu hontan besteen alde, herriaren alde, jendearen alde egiten diran gauza guztiak balio handia dute jangoikoaren begietan. Eta gure herri txiki hauetan ezinbestekoak dira besteen alde gauzak egiten dituzten pertsonak. Bestei laguntzeko, isil-isilean, askotan inork apenas eskerrik eman gabe, baino jangoikoak erreparatzen dio horri, jangoikoak ikusten du hori eta balio handia dauka bere begietan. Gaurkoan, 1000 despeditzea tokatu zaigu. Magina bat lan egin ditu parroki honetan. Isileko lanak. Beti hemen, besteen alde, gure parrokian ezinbesteko pieza asko ditu olakoak eta 1000 horietako handienetako bat izan dugu. Hemen atailun, zenbat eta zenbat urtetan, denon alde, parrokiaren alde, jangoikoa servituz, lagunurkoari lagunduz, hementxe egondu da 1000 isil-isilik. Beti irripartxu, aiatzen ginelarik apezak, ezkilak jotzen zitun, edo dana preparatzen zuen, eta eliza zabaldu, eliza itxi, olako lan guztiak balio izugarrizkoa dira jangoikoaren begietan. Besteen alde, borondatez, bihotzez egindako lanak direlako. Gaurkoan utxume handia uzten digu, bai etxean, bai herrian, bai parrokian 1000. Horregatik hemen elkartu gera, berari azken agurra egiteko. Bihotz-bihotzetik eskerrak emanez, bere bizitzan egin dituen gauza guztiengatik. Jangoikoari ere eskerrak emanez, bera ezagutzeko eta berarekin gure bizitzako parte bat konpartitzeko aukera izan degulako. Eta beti esperantza sakon batekin. Pentsatu behar dugu, jangoikoak maite gaituela, errukitsua dela, zoriontasuna eman nahi digula, hoxe behin eta berriz errepikatzen digu Jesusek evangeliotan. Hori baino gauza argiagorik esan genezake ez dagoela evangeliotan. Nahi du jangoikoak elkar maita dezagula eta izan dezagula izugarrizko konfiantza jangoikoarengan. Ume batek bere aitarengan edo amarengan duena bezalakoa. Edota ardi batek, nahiz eta igual ardiak ez hartu, baino hartzai onarengan eduki dezaketena bezalakoa. Nahi du modu hortan senti dezagula jangoikoa, gertukoa, maitakorra, errukitsua. Horregatik, esperantza sakon batekin otoitz egiten diogu jangoikoari 1000 gure senidearen alde. Berak goiko zeruan hartuko duenaren esperantza sakona,
konfiantza handia eta hoixe eskatzen diogu. Eman dezaiola bere neke eta lan eta sufrimendu guztien atsedena. Sentiaraz dezaiola erabateko zoriontasuna. Egon dadila goiko zero hartan bakean. Eta handik hemen mundu hontan hainbeste lagundu digun bezala, handik ere lagundu dezaigula milak. Eta auspez eskatzen zure semea salbatzaile itortu duenak epaile errutitsu harki dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jangoiko alguztiru beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldeita, go guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, ere bizia eman du, go guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Amen.
jauna eta sartutasun guztiaren iturri. Santu egizpiztu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeratzeko ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztiok hontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Ahaldo herri kalizaturik, herriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolgarri. Zure semearen eriotza eta piztuea gogoratu, biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu deituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin bezala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu iragoen zure izan. Bere mazomaitasun osora, Frantzisko gure eta santuarekin, gure hartzaiekin, eta elizgizon guztiekin bateaz. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure gana eraman duzun mila zure zerbitzaria. Eriotzean, zure semearekin bat egin dena, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errupizak izkigu arren, guztio betiko bizitzari itxidezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolu santuekin, eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, eiekin baten horreza itzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk desamada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emailozue pakea ekarri. Munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi familiari, Ines Amina urtan laguntzera, hila gure senideari azken agurra egitera, eta jangoikoari bere animaren alde erregutzera. Ohitura dugu bezala, datorren larun batean, atxaldeko 6etan ere, hemen bere alde izango da meza. Datorren larun bateko meza, bere alde emango dugu hemen atxaldeko 6etan. Eta, Santua dela bitu horretik, azken erresponsoa errezatuko dugu. Beroren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.